Arratsaldeon. Ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Bueno, zuen semea Ibairen kasua kontatzera zatoz. Zenbat urte ditu Ibaik? Ibaik 3 urte dekoz, beste seme 2 dekoaz, una sama 3 urte dekoz, da Aimarrek 8. Da Ibai da txikitzue. Zer moduz dago Ibai orain? Ba, oin kontrolaute dago. Oin gaixotasune, mondozku parentesi txikitxo bat, eta kontrolaute dago, eta ondo dago. Zurine, ibitx gaixotasuna hain da arraroa, munduan 35 bat besterik ez omen daude erregistratuta. Karo, erregistraute. Gaixotasune metaboliko edanez, diagnostiko harin eukitzi oso garrantzitsu da, eta diagnostiko hori espada heltzen, asko ez dira diagnostiketan, eta, hil egiten dira. Holanda. Elkarrezketarekin jarraitzeko, azalduko diguzu zer den gaixotasun hau. Ibitx ondo ari gara esaten, horrela deitza ondo dago? Karo, izenik ez deuko. Bai, hain da ez ezaguna, ez da? Bai, orduen izena oso luzea da, eta abreviaturi da HIBITZ, bai. Horrela deituko diogu. Zer da? Zertan eragiten du edo zer da? Guri izan digute bi parte dituela, ez da? Bai, HIBITZ da genetikue, nire gizonak genen bat deuko mutaute, nire beste bat dekot mutaute, eta alkartu garenean, Ibai jaio da beste gen bat mutaute. Eta horregaitzi deuko gaixotasun hau. Alde bideko zela, gaixotasun inguruen ez dakigu asko, ez dago asko erregistraute, ez dago datu askorik. Dakigune da, egunerokotasunien bera kontetan dozkune. Eta alde bidekoz, bata da metabolikue, bera balina ez dau prozesetan, balina da aminoazido bat, proteinetan doien aminoazido bat, eta hori kontrolau behar dugu, ez? Jan behar dau, ze bizitzeko balina janen behar dugu danok, orduen janen behar dau, baina kantidade gutxi jan behar dau, segunero. Eta beste aldea da neurodegeneratiboa, alde horretatik ez dakigu asko, ez dakigu ze keiten dauen alde hori aurrera itie, zenbat denbora gongo dan gugaz, alde hori ez dakigu informazio askorik ez dekogu, eta egiz ezan ez dugu pentsetan asko horri buruz, bestelan, ez geunke biziko. Gaixotasuna genetikoa dela esan duzu. Bai. Ordun aldian egiten dira froga batzuk antzemateko gaixotasun genetiko batzuk, Down sindromea adibidez. Zuen kasua antzeman diteke froga horietan? Ez. Ez da sartute, hor ezin da antzematu, eta jaiota segiduen bez ezin da ez da usartute taloizko froga horretan, ez da usartute orduen, guk konturatu ginen umie txartu geuela 6 hilegaz. Karo, bera dieta normal bateaz, titiz hartze ban, eta balina funtzan hartzen. Eta berak intoxika hoin zan, oso gaizori padauzan 6 hilegaz, eta orduen uzira sartu zan, eta berton hasi ziren proba guztizek, eta berton konturatu ginen umie metaboliko eukie bala eta diagnostiko heldu zan orduen. Berri hori nola jasotzen da? Gogorra da, ze gainera ez dago informazio askorik, dauena gitzi da, eta zalantza askogaz, adaptazio bat da, gu urte bete egon gara adaptazio moduen, gurutezan zer dauen, zer ez dauen, aurrera iten dozu enbehar dalako, eta on gaixotasun apurtzu gehiza ezagutzen dugule, Ibairen egunerokotasunien zerren behar dugun zerrez, hasi gara bizitzen apurtzu bet gehiza. Orain ari gara Ibai ikusten, bera ere ezagutzen ari gara, pixkanaka. Zuk diozu, zortea izan zenutela, diagnostikoa goiztiarra izan zelako? Bai. Bera ospitalien sartu eta 2 hilet pasau ziren bakarrik diagnostiko mondosozkuen nien. Zuk espadakizu zer egiten dotzon kalte, adibidez nik espadakit balina egiten dotzola kalte, jaten badau dieta normal bat, kutsatu ingo zan, eta kutsatu egiten bada, oin esan egongo gugaz. Orduen, diagnostiko harin hori oso garrantzitsu da. Eta janaria neurtzea eta hortaz aparte beste zaintza batzuk behar ditu, bere... Ibai fizikoki ikusten dozue beraz da mugitzen, hipotonia handize deuko eta beran buruebe ez dau eusten. Orduen fizikoki lan pilo baten behar dau.
ez jako guztetan, protesta asko egiten dau, baina aztien barruen egiten dau hidroterapia saio bat, aztien birriten etorten da etzera fisioterapeuta bat, beragaz lantzeko fizikoki aldabena bintzet, eta gero, gizarte segurantzak 45 minutu moten dozku bai juten gara guk bertora, eta gero etzien egiz esan unaz, bera da nire seme nagusize, unaz eta Aimar berantzako terapiarik onena da. Oso konektaute da gugaz, estimulazio oso garrantzitzu da berantzako, eta horregaitziko musikoterapia zi behar da bebai, ekinoterapia zi behar da bebai, lanpillo baten behar da beragaz, bai. Eta behar diren terapia horiek guztiak osakidetzaren esku daude, edo zuek jarri behar duzue zuen patrikatik ere? Gu oin Valladolizen bizi gara, egiz esan osakidetzak ez dakit oso ondo zer emoten dauen zerrez, nik gure esperientzia aldetik, guri Castilla Leonen aztien 45 minutu emoten dozkue fisioa. Karo, zuk aukera bideko zuz, edo berton geratu, 45 minutu gaz, edo gero pribatuz ahalegin du umeari gauza gehiago emoten, eta guk pribatuz gabiz gauza gehiago emoten, eta guk ordaintzen duguz. Oin gabiz elkarte bat dekogu, eta kamisetak eta merchandisea saltzen dugu, eta horregaz aurrera iten gabiz dana ordaintzeko. Eta posik, gainera, ordaintzen gabiz. Maldita balina ikusten dugu horre tengabe, ezta? Mundu astinduko dugu ere horre. Leloa jarrita, mapa bat ikusiko dugu orain Zurine, zuk azalduko diguzu mapa honetan zer adierazten den, bai? Bai. Hau da, lehen esan dutena, erderaz esaten da kribado neonatal, guk ezagutzen dugu orpoko jaiotza baeketa. Hori da, jaio berrien baeketa, eta guk esaten dutzegu normalien orpoan froga. Orpoaren froga, bai. Froga horretan zer egiten da bie odolatara, eta odolorreaz topetan dabez hainbat gaixotasun. Topau edo deskartau, bai? Eta hau da gaur egungo mapa, adibidez Euskal Herrian edo Euskadin 14 gaixotasun topetan dabez froga horretan, eta Murtzian 44. Hau ezin leike pasau. Horrek nola ulertu daiteke hori? Ikusten dugu 11, 14, 15, eta gainerakoak 20 edo 44. Zergatik? Zergatik hori gureko neuken jakin. Segun nun jaio zaren, froga horretan gaixotasun gehiza topetan dabez edo deskartetan dabez edo gitzia. Eta ezin leke pasa. Nik esaten dut, ni ez nazona etorri kesetan, baina bai aldarrikatzen, ez? Eta horregaitzik lema bat dudekogu, kamiseta baten dekogu ipinitze, esatez kesatu aldarrikatu. Hau aldatun behar da. Nik ez dakin nok hartu behar dauen erabakize, noren kompetentzia dan, bai autonomia kompetentzia dan, edo estatu mailako kompetentzia dan, eta ez tozte ardure. Nik gure dutena da, leku guztizetan 44 gaixotasun topetie. Aldiren guztiak, ez? Aldiren guztiak, eta leku guztizetan barrinek izetie. Ibairena ez da usartute inun, Ibairen gaixotasune ezin izango zan topeu inun. Ez da usartute. Baina beste batzuk bai. Pentseizu, zelan aldatu aldan bere pelikula ume horreri, ez? Diagnostik jaiota hau froga pentsetan 48 ordura iten dut ziesela. Pentsau, aste bete baten eukitzi diagnostikue edo ez eukitzie. Ez que ume askok hile iten direz. Bidien, diagnostiko topetan hori hile iten direz. Eta hain erreza da, niretzako, hemen jun behar direz esfortzu eta diru guztizek. Askotan esaten da, atakatxar batean zaudenean, hortik ikasi egiten dala, hortik hobea ateratzen dala zuk bintzat, poza adierazten duzu, hori olako seme gaixo bat eukita, azpimarratzeko zerbait dela iruditzen zait. Ez que zer ingo dugu. Eingo dezu negarra, noizean behin, baina... Autoketan jatzu, maldita balina bebai hortik dator, ez? Lehenengo urtie izen da oso txarra. Adaptatu behar izen gara, beste ume bidekogu, psikologikoki laguntza pilo bat eskatu dugu, eta eskatun behar da gainera. Eta gero ni izetez gizarte zitzaiena, orduen nik esan eban, kaka autokau jate bizitzie, behintzet zeo zerengo dugu, sozialki edo gizarte mailan zentzibilizazio behar badugu, ingo dugu,
edo, bueno, bizibilizazio eman behar dutzegu, einengo dugu, aldarrikatun behar badugu, aldarrikatuko dugu, ez? Momentu txarrak dekoguz. Atzo esan izen egun ona, nitzako, ez? Baina, bueno, aurreran beha da, eta behintzet zozer aldatun behar einal badugu, aldatuko dugu. Zurina, esan diguzu, Valladoliden bizi zaretela, dena den hanbiziaren Ibai atletik zalea amorratua da, eta badakigu Lezaman izan zaretela, ikusiko dugu bideotxo bat, begira, Ibai, Lezaman. No. Nora etorri gara, Ibai? Hombre, Lezamara, ez da? Bai. Ni berez berriztarra naz, baina 8 urte daru eguz berriztik kanpo, bai aluzen daru eguz bost, 3 gendu zan Zamoran. Ibai jaio zan ja Valladolizen, eta jaio zan eta egiz esan lehenengoko hilabetik guk ez gendun jakin umi gaizori zeuela, eta bapatien udan oso gaixorik bi izan, egiz esan, uzira sartu zan, hilabete apurtzu betzarrak pasau gendu zan, eta orduen diagnostiko mondozkuen esan ez gaixotasuna arraro badala, ultra arraro da, munduen 35 kasu baino ez da registraute, izena oso luzie da, baina abrebiaturi da HIVitz, eta lehenengo kurtu izen da apurtzu bat adaptazio moduen. Hortxe, momentu unkigarri bat, zurinez, zuentzat ere. Eta Ibaik bere poza adieraziko zuen. Nola adierazten du poza Ibaik? Betu, bera kognitiboki egiz esan nahiko kaltetu dau. Hori Holanda. Baina oso espresibo da, eta ni beti esaten du, ni petzentan dut dauzela hor sentimenduk eta emozioak landun behar direzela, ze bera oso konetaute dau. Berantzako adibidez, unaz eta imar direz, obienak eta eurekin ataraten dauen guztize, gugaz askotan ez dago ataratzen. Eta oso ume hona da, barre pilo bat egiten dau, ez dau beran komunikazio ez dakigu zelan izango dan, baina guk ulertzen dugu. Nos dauen posik, nos dau triste, nos dau aserre, hori be, ataraten dago, Eta, azkenien berak esaten dozku ze pausu mon bar dugu zan, bai. Zurine, esan duzu zuen leloen artean dagoela ez kexatu, aldarrikatu, zuk ze aldarrikatu nahiko zenuke gaur, zer esan nahiko zenuke gaur? Alde batetik lehen esan dutena, froga hori leku guztizetan bardina izetie, bizibilidadi eta investigazio hori oso garrantzitsue da guretzako, guk ez dakigu oin Ibairentzako zeo zer helduko dan edo ez, baina hor esfortzu piloa gabiz ipintzen, estatu batuetan entzaio kliniko bat azibea da, beran gaixotasunen inguruan, gainera terapia genikoari inguruan da, eta ez dakigu Ibai sartu halko dan edo ez, baina esfortzu eberton ipinuk behar dugu. Ez dakit Ibairentzat helduko den. Baina beste famili bat heltzen bada diagnostiko bardinagaz, behintzet bidie apurtzu eterreza hauekin deizela. Horregaitzik bizibilidadi eta gaur hemen zabizena egiten oso garrantzitsue da, eta eskertzen dugu pilo bat.